Ukraina eta Errusiaren arteko gatazkak zer esana ematen jarraitzen du. Gai horri buruz, Errusiak biarritzen duen ohorezko kontsularekin hitz egin dugu gaurkoan. Arratsaldeon guztioi, berehala ezagutuko ditugu Alexandre de la Cerdaren iritzi guztiak, baina horretaz gain umore pixka bat izango dugu gaurko saioan eta horretarako korrika kulturalaren barruan antolatu duten luze edo motz bakarrezketaren xehetasun guztiak ezagutuko ditugu. Astera goaz. Errusiako ohorezko kontsula da biarritzen Alexandre de la Cerda, eta Errusia eta Ukrainiaren arteko tentsio gorakadaren inguruan hitz egiteko geratu gara. Putinen diskurtsoa ez da sorpresa bat izan harentzat. Es sentido común y es historia. Zentzu ona da, historiari dagokiona. Bakoitzak bere helburuak ditu, Estatu Batuek, Frantziak, Espainiak, Errusiak, hori geopolitika da. Baina Ukrainia herrialde multietnikoa dela dio eta Kievek zentralismoaren aurkako protestak entzuten ez dituela. Pero el hecho que hay distintas poblaciones con distintos idiomas en Ucrania protestaban contra la centralización. Federalizatua izan balitz, ez geundeke puntu honetan dio. Desde el principio, Ucrania hubiera sido federalizada con varias autonomías. Bestalde Ukrainiak Minskeko akordioak bete ez dituela dio, eta orain, Ukrainiarrak eskualde horri eraso ez egitea espero du. Yo no creo y espero que no, que Ucrania va a invadir las repúblicas de Donetsk. Ukrainiako presidenteak borondate ona zuen hautatu zutenean kontatu digu, baina muturreko talde batzuekin topatu da, atzerriko interesei erantzuten diotenak, batik bat Amerikako indarrenak. Que estaban más o menos accionadas, diríamos, por intereses extranjeros a Ucrania. Eta Macronen bitartekari lanaz galdetuta, está muy ligado a Estados Unidos, esto todos lo saben. Estatu Batuaki oso lotuta dago eta gainera NATOko kidea da dio. Francia hace parte de la OTAN. Ingalaterrak eta Estatu Batuek Ukrainiako armada armez josi dituela argudiatu du eta Donetskeko mugan dauden miliziek giroa berotu eta haserrearazi dezaketela uste du. Amari, kontatzen zaio, eta gainera ez dakit hemen eta ez dakit pentsatu nahi gurasoak ere aldatu direla, baina nik jaso nuen lehenengo arauetako bat izan zen, kontuz mutilekin. Egunik aurrera, kontuz mutilekin. Korrika gero eta hurbilago dago eta aurreko edizioetan bezala, korrika kulturala antolatu dute motorrak berotzen joateko. Baionaren kasuan, hasiera eman diona luze edo motz izeneko ikuskizuna izan da. Luze edo motz, humorezko bakarrizketa saio bat da, Idoia Torregarai eta biok egiten duguna, eta gure kezketatik abiatuta, gure realitatetik, gure pentsamentutatik abiatuta sortutako emanaldi bat, aurretik ere bagenuen beste emanaldi bat, bakean dagoena bakean utzi, eta bigarren zatia bere hortan ez da, baina badu olako lotura bat bereziki genero kontuak lantzen ditugulako. Askotan gelditzen dira gure gaiak pixka bat ezkutuan bezala eta askotan tabuak bezala izaten dira, ez da? Ez hitz egin honetaz, ez hitz egin hilekoaz, ez hitz egin sexuaz, ez hitz egin masturbazioaz. Eta guk horiek danak ateratzen ditugu erdigunera. Eta saiatzen gara humorearen galbaetik pasa, eta jendeak ongi pasa dezan, baina buruari ere eraginez. Eta hori izaten da gure nahia, ea lortzen dugu baita ere, oraingoan hori egitea. Konpresak eta ampoiak eta pasatzen droga izango balira bezala. Ezkutatzen denbora guztian, ez esateagatik hilekoa dugula. Eta gure hitz egiteko modu argi dago biltxokora hurbildu zirenekin helburua lortu zutela. Luze edo motz ikuskizunarekin gainera, Euskal Herriko hainbat herri bisitatu dituzte, Baionara iritsi arte. Eta orain arteko balorazioa ona izaten ari da.
Oso pozik gaude, guk ematen dugulako, baina jasotzen duguna askoz gehiago delako, ez? Eta jendeak barre egiten du, eta barre egiten duten bitartean seinale ona izaten da. Beste batzuk agian deseroso sentitzen dira, baina pozik, jasotzen dugun erantzuna bikaina da, oraingoz behintzat, eta pozik gaude. Eta orduan guk beti kontuan hartzen ditugu horrelako kritikak eta bigarren ikuskizun hau prestatzen ari ginenean oso kontuan izan genuen eta zer egin dugu bidari? Emakume kontu gehiago. Horrelako agarelako, bai hori ez da. Orduan hemen gatoz, gogotsu. Mirari eta biok umoren klabean oso eroso sentitzen gara. Eta izuzen ere horregatik bildu ginen eta bagenuen aldarrikapen kutsu bat emateko nahia, ez da, bizka bat, oraindikan luze edo motzere horregatik jarri izan genion, oraindikan berdintasuna, aldaketa, oraindikan bide luzea daukalako eta askotan gure gaiak edo kakotxartean emakumen gaiak motz geratzen direlako gure gizartean lantzeko eta jakinda, gizartearen erdia baino gehiago garela, hori ez dugu ikusten oso zentzuzko eta nahi izan dugu umoreren bidez hori egitea. Ekimen honekin erran bezala, korrika kulturalari hasiera eman zaio Baionan. Eta horixe da ikuskizunaren bertze ezaugarri garrantzitsu bat, euskaraz euskaldunontzat sortua izan da. Norbaitek hasiera eman behar du, eta kasu honetan guri deitu digute, eta pozik, ez? Beti ere, korrikaren bueltan, euskaraz aritzen garelako, euskara guretzat garrantzitsua delako, eta polita da hasiera hori ematea. Gure ardatzetako bat euskara da, euskaraz bizi gara, euskaraz bizi nahi dugu, eta horren alde egiten dugu apostu, eta egia esan, umorea euskara eta generoa lotzen duena, oraindik hiru ardatz horiek ere, nahiko esango duke, naiz eta orain loraldi bat badagoen bakarrizketena, euskeraz ere, zailago izaten da emakumezkoak ikustea paper horretan. Oraindik askori pixka bat arrotz egiten zaie bi emakume askatasun guzti horretan hitz egiteko eta umorez hitz egiteko aukera izatea. Beraz, hor jarraitzen dugu, gure aletxua jartzen bai euskarari, bai etare emakumetasunari, bai etare umoreari, eta espero dezagun gure bidea luzea izan dadila. Beti esaten dugu, gure saioa ez dela soilik emakumentzat, gizonezkoentzat ere badela, ez da? Inorrek ez du pentsatzen edo, ez da jartzen pentsatzen gizon umoregile bat balima da, gizonentzat bakarrik da? Ez dakit, ez da? Hori badago baita ere luze edo, motzorrere neurri desberdintasuna dago, beraz? Aldarrikatzen dugu denentzat dela, batzuk identifikatzeko, beste batzuk ikasteko eta ongi pasatzeko ere, beraz? Ateak bintzat irekita egoten dira guztientzat. Ateak irekiak beraz, luze edo motz ikuskizunaren hurrengo hitzordurako. Bien bitartean, korrika kulturalaren ekimenek aurrera egiten jarraitzen dute. Larun batean adibidez, Kilimak eta Olako Deluxe taldeak entzuteko aukera egongo da itsasoan. Michel Portalantzokiko oholtza partekatu dute Bilaka konpainiak eta Ados Quartet taldeak Baionako hiriak antolatutako Neguko Besta Festivalaren kari. Musika tradizionalean, baina ere musika klasikoan eta garaikidean adituak diren musikariez osatua da Ados Quartet. Euskal musika tradizionalen ikuspegi berri bat eskainiz. Bilakako dantzariekin batera egon dira 4 ikuskizuna eskainiz. Goi mailako topaketa izan da lehen mailako musikari eta dantzarien arteko elkarlan honekin euskal oidurei dizdira emanez. Ikus-entzuleok, irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa. Bihar arte!